Gaur labek Hego Euskal Herriko 4 herrialdeetan mobilizazioak deitu ditu, estatalizazioak langileongan eragiten duen prekarizazioa salatzeko. Amazazpian, greba orokorra! McDonald's, Kiabi, Leroy Merlin eta antzeko enpresek hitzarmen estatalak erabiltzen dituzte gure lan baldintzak geroz eta gehiago prekarizatzeko. Gainera modu berean Euskal Herriko indar sindikalak zokoratu eta hemengo errealitatetik urruntzen diren lan baldintzak ezartzen dizkigute. Hemen lan egin! Hemen erabaki! Aquí trabajamos! Aquí decidimos! Horregatik guztiagatik argi diogu. Lan baldintzak tokian tokiko errealitatera egokitzeko ezinbestekoa da. Erabakitze markoa Madriletik hona ekartzea. Zentzu honetan sektore estatalizatuetatik ere martxoaren 17ko greba orokorrarekin bat egiten du. Hemen lan egin!